kaixo berriro, berrartuko dugu oraingo saioa, berriro beste ohartxo batzuk, logistikarenak, ez dakit nondik dabilen biharko Baskariaren papera, hortik dabil, badaukazue edo hor dago, bale, gero utzi alduzue hemen mai gainean eta badakizue biharko Baskarirako apuntatu nahi duenak eman dezala hor izena eta bihar abisatzeko jatetxean zenbat izango garen. Hori batetik eta bestetik, batekin komentatu dugu orain kafean, orain honetan ez dugula pasako horri bat guztion helbide elektronikoak hartzeko eta abarze hori izaten da gero nahiko liosoa kudeatzeko. Orduan, jakin dezazuen hezkuntza arteak ditugula Telegraman kanal bat, eta deitzen da horrela, kanal hezkuntza artea kanala. Orduan, edozein momentutan batu alzarete nahi baduzue eta kontaktuan egoteko. Nik uste dut hemen ari direla agertzen oso gauza interesgarriak eta etorkizunari begira gauza handiak egin alditugu lakoan pixkat kontaktuan egoteko. Hori esan da, orduan, hasiera emango diogu oraingo saioari, ikusten duzuenez, lehen esan dudan modure, nahiko josia doazen gauza guztiak, orain sartuko gara ikertzen pixka bat zehazki kompetentziak eta kompetentziak hezkuntzaren edo irakaskuntzaren ardatz izatea. Horretarako daukagu gaur gurekin, oraingoan, ekarri nahi ditugu mai gainera zehazki bi azpigai hauek, arazoak eta ondorioak zer gertatzen ari den kompetentzien arira naturzientzietan, eta bereziki aurreko mailan aipatu izan dana ekintzailetzaren asuntoa, lehenengo eta behin naturzientzietako asuntoa jorratzeko, Arantxa Kerejeta lankidea daukagu gurekin, Arantxa Kerejeta Fernandez, geologia arloko bigarren hezkuntzako irakaslea dena, geologian lizentziaduna eta geroago ingurumen zientzietan ere bai lizentziatu zen. Enpresa pribatuentzat geotekniako lan batzuk egin eta urte batez ikerketarako beka batekin egon ondoren, irakaskuntzan sartu zen eta horretan lan egin du azken 31 urte, zelan pasatzen den denbora, ikastetxe publikoetan. Horrez gain, hezkuntza laiko kide dugu eta hezkuntza artea taldeko partaidea da ere bai. Oraintxe emango dizut hitza, baina nila isiltzeko igual lehendabizi aurkeztuko dut baita ere Inigo, topatzen badut, Inigo Martínez da ikastaroaren antolatzaile kidea, bebai, eta filosofian lizentziaduna da, batxilergoko filosofia irakaslea, Agora Filosofia elkarteko kidea, eta argitaratu ditu, argitaratzen ditu artikuloak argian, berrian, jakinen eta abar, baina aipatu nahi ditut bere 3 liburuak oso gomendagarriak direnak, Mandamendu hipermodernoak, 2021an, okerrez banago, Pantailen garaipena, arratzaldean jorratu dugunarekin oso lotuta eta oso interesgarria, pantailen garaipena begirada totalitarismoaren aurka, begiradaren totalitarismoaren aurka, oso gomendagarria baita ere, 2023an argitaratua, eta azkenengoa, zinezkoaren alde utxunea egungo bizimoduan. Nik zutsuki komendatzen dizuet baita ere. Orduan, besterik gabe, eurek ekingo diote orduan kompetentzien gaiari. Espero dut, beharriz izatea. Kaixo, Terek esan duenez, bigarren hezkuntzako irakaslea naiz, eta animatu nintzen itxalditxo hau prestatzera, beti faltan hartzen dudalako ikastetxean lanean gaudela, tarte bat hausnarketarako, eta gure ideiak eta kontrastatzeko.
Inoiz ez da momentu egokia, eta, eskerrak onelako foroak baditugula, apur bat patxaraz gai hauetaz hitz egiteko. Nire hitzaldian egin dezakedan ekarpena izango da nire lan esperientziatik. Ez naz aditua pedagogian, baina esango nuke aditua naizela biologia eta geologia irakasten, hainbat urte eta hainbat ikastetxe ezagutu ditudalako. Nire hitzaldian 5 puntu hauek jorratu nahi ditut, baina agia esan atzo egin nuen ensaioa eta oso luze geratzen da, eta gainera ja aurreko egunetan hainbat gai edo esan dutenez, erabaki dut 2. puntu hori asko laburtzea. Hau da, lehenengo irakaskuntzaren helburuaz hitz egingo dut, oso labur, zer dira kompetentziak hori ere bai labur, eta batez ere gehiago hitz egin nahi dut, gaitasunak ardatz, ala edukiak ardatz, kuestio horretaz biologia eta geologiako adibideekin, espero dut zuekin gero elkarrizketan edo kontrastatzea nire iritziak, ze esperientziatik hitz egingo dut, orduan ia zuek ere bai antzeko egoerak edo antzeko arazoak ikusten dituzuen, kompetentzien bidez irakastearen ondorioak, eta amaieran, orduan hori, zelan irakatzi, ez da puntu zera bat, arantzatsu bat. Lehenengo hori, zein da irakaskuntzaren helburua? Hemen daukazu, ni bat nator, arantzak aurreko hitzaldian esan duen bezala, irakaskuntzaren helburua, jakintzaren edo ezagutzaren transmisioa dela, hori da helburu bat. Biologia eta geologiaren kasuan, agian zoritzarrez, naturalista eta zientzialari asko lan egin dute mendeetan zehar eta jakintza handia metatu egin da edo jakinda zientziak dinamikoa dela eta ezagutza horiek aldatzen direla eta bar. Horrek ez du esan nahi, jakintza guzti hori oinarrizko hezkuntzan transmititu behar dugunik, baina bai nire ustez hori da gure lana edo gure lana ez gure helburua hori da. Leiho hori irekitzea ume eta nerabeen artean, hain zuzen ere, beste esparruetan ez daukatelako aukerarik are gehiago gaur eguneko gizartean, honelako gaiak, apur bat patxaraz edo honelako gaiak ezagutzeko. Eta atzo interesena azaldu zen ere bai, interesak biografikoak dira eta aldatzen joaten dira, baina nik uste dut edo nik argi daukat ezagutarazi behar dutela, ezagutarazi behar dugula arlo batzuk gero beraien interesak ere garatu ahal izateko. Eta bestetik ere bai, irakaskuntzaren helburua hori jakintzaren eta ezagutzaren transmisioa nire ustez ere oso garrantzitsua da ikasle eta pertsona arduratsuak izateko. Hau da, jakinda zer gertatzen den, horren jakitun izateko. Hori, fenomeno gure kasuan, ez da, fenomeno naturalak nola gertatzen diren, nolakoa den, eta bar, eta horren arabera gero egia da, bizitzan zehar, jarreretan eragina izango duen, uste dut baietz, printzipioz euki barko lukeela. Hori batetik. Eta bestetik ere bai, sarreratxo honetan ere bai, aipatu nahi dut, nire ustez, zientzia gaiak tratatzen ditugunean, ez garela, saiestu behar dugula zientziaren ikuspuntu utilitarista. Hori hor dago eta klaseetan agertzen da, hau da ze aplikazio dauzkan zientziak, baina oinarrizko formakuntza batean zientziaren oinarrizko ezagutzak irakatsi behar ditugu. Bestetik, irakaskuntzaren helburua umeen eta nerabeen sozializazioa da. Familia ingurune pribatu horretatik, eskolara pasatzen dira, eta eskola da espazio publikoa eta espazio kolektibo bat, eta hor aukera ere bai irekitzen dute bestelako kulturak, sinesmenak, pertsonak eta
pentsamenduak ezagutzeko. Gehi, hori, kolektibo batean funtzionatu izateko, hor gaude ere bai irakasleak eta ikastetxeak. Noski ez da leku bakarra sozializatzeko, baina gaur egun nola kaleak sozializatzeko leku bezala indarra galdu duen, eskolak indar gehiago hartu du, funtzio horretan edo helburu horretan. Hemen ja gauza batzuk esan dira, baina kompetentzia hitza hezkuntzan termino berria dela, berez ez da izan behar okerrerako, baina bai azpimarratzea beste hainbat hitz bezala nola hezkuntzan erabiltzen ditugu enpresa mundutik edo lan eremutik jasotako terminoak, bai, kompetentzia bera, proiektua, erronka, azken produktua, eta gero baita ere aipatzea, kuriosoa edo deigarria egiten zaidalako ere bai, Europar Batasunean dokumentu ofizialetan 2006an hori aurkitu dunik, kompetentzia hitza hezkuntzari begira 2006ko gomendio batean agertzen da, eta geroago 2018ko Europar Batasunak bidaltzen dituen gomendioetan, baina kuriosoa dena da gomendio bat dela, eta nola gomendio horiek kasi hitzez hitz edo gehiago jaso diren gero estatuko legeetan eta Euskal Autonomia Erkidegoko dekretuan. Berez, Europar Batasunak hainbat zuzentarau argitaratzen ditu, urteak eta urteak behar dituztenak, adibidez, ingurumen arloko zuzentarauak, denbora pilo bat behar dute, gero, estatuen legeetan jasotzeko eta bar, hau oso azkar joan da, eta gainera areagotu egin dute Europak eskatzen zuena edo. Beitu, bigarren atala hau, zer diren kompetentziak, aholkatzen dizuet liburu hau, liburuzka hau, Eskuela y Libertad, Javier Mestre eta Carlos Fernández Liriarena, hemen laburbiltzen dutelako oso ondo kompetentziei dagokioen kritika hori. Eta nik pasatuko dut azkar, gero, eta artea daukagunean zuen, ez dakit, hausnarketak eta egiteko, honetan interesatuta bazaudete, bueltatzen naiz eta begiratzen ditugu definizioak eta horrelakoak. Bai geratuko naz, diapositiba honetan, biologia-geologia arloko kompetentzia espezifikoak irakurrita, zei dira eta bai apuntatuko ditut nire ustez zeintzuk diren bere ahuleziak, eta dira zehaztu gabeak eta lausoak direla, hau da, berdin, okasi berdin erredaktatu daitezke lehen hezkuntzarako, DBH-erako, batxilergorako, eta berdin erredaktatu daitezke biologia-geologia hitza agertzen den lekuan, ipinita fisika eta kimika nahiko gertu dagoena, baina baita ere geografia eta historia, filosofia, ez dakit beste edozein ikasgaiarenak, beraz ez dira hain espezifikoak. Gero, nire ustez oso kezkagarria da, ez dituzte jasotzen biologia-geologia arloaren alderdi eta printzipio nagusiak. Bakarri dago kompetentzia espezifiko bat, zeigarrena, aipatzen duena, arlo honetako elementu zehatz bat, eta aipatzen dute, oso kuriosoa da, baten batek argitu aldidan, hemen paisaia aipatzen dute. Beste guztietan ez da inolako edukirik aipatzen. Hemen aprobetxatuko dut esateko nire ustez oinarrizko hezkuntzan ezagutu behar dutela evoluzioa, ezagutu behar dute plaken tektonika eta ezagutu behar dute teoria zelularra. Ze horiek bai dira gure arloko teoria garrantzitsuak eta gainera globalak beste guztia hartzen dutenak. Gero handinaiak eta arranditsuak direla, eta baita ere moralistak direla. Interesatuta bazaudete honetan, gero jorratuko dut puntu horiek, eta aurrera egingo dut, aipatuta, ohituta gaude ja irakaskuntzan gaudenok izen guzti hauekin. Funtsezko kompetentziak ulertu edo praktikara eramateko,
deskriptore operatiboak ditugu, 34 dira, hor daukazu, nire ustez zentzugabeak dira, eta ja siglena bada, ez balitze dokumentu ofizial bat izango, hori, apur bat barre egiteko modukoa. Gero dauzkagu ebaluazio irizpideak eta berriro zentzugabekeriaren errepikapena direnak. Eta gero daukagu, azkenik, oinarrizko jakintzak, hau da, guztiok igual gutxi gora bera ez dugu dena irakurri, baina bai, guztiok heltzen gara oinarrizko jakintzetara, baina zer irakatsi behar dut, bai? Eta, horren gaur ez dagokigu horren kritika egitea, baina, kritika edo hausnarketa egitea, baina uste dut oso beharrezkoa dela horren inguruko hausnarketa bat eta kritika bat. Adibidez, egatik eskatuta nagoen honekin, edukiekin, evoluzioaren teoria, DBH-en, 4. DBH-en ikusten da, eta aukerako ikasgaia da. Beraz, edo evoluzioarena ez dute, biologia-geologia aukeratzen ez duten ikasleek, DBH-en ez dute hori landu. Guazen ja, apur bat gehiago sakondu nahi nuen puntu hauetara. Gaitasunak ardatz, ala edukiak ardatz. Nik defendatzen dut oso argi daukat biologia-geologia arlorako ikasgaietan, hainbat ikasgai ditugu, edukiak direla ardatza. Batetik gure irakasle moduan, gure programazioak antolatzeko, eta horrekin batera, edukirik gabe ezin ditugulako gaitasunak landu. Konturatzen bazarete aldatu dut gaitasun hitzera, kompetentzia utzi dut alde batera, nire ustez euskeraz badaukagu hitz bat askoz egokiagoa gaitasuna dena, eta gainera ez dugu hainbeste igual lotuko lehiarekin, gaztelanian kompetentziak bi esan nahi horiek dituelako. Orduan, argi dago ere bai, jakintza batzuk edo ezagutza batzuk barneratzeko edo jasotzeko, gaitasun batzuk behar direla. Baina, gaitasun horiek edukirik gabe ez daukate zentzurik. Hori da nire impresioa, eta agian, eztabaidarako ere bada, Gero, edukiren sekuentziazioa beharrezkoa da, honetan igual denok ados gaude, eta berriro ere hori, edukiak jasotzeko hainbat gaitasun lantzen dira, bestela ere ezin dira edukiak jaso, eta orduan, implizituki edo esplizituki, eta esplizituki, hemen daukazue batzuk, baina hainbat zerrenda oso luzea egin dezakegu, ezta? Azpimarratuko dut adibidez, behaketarako gaitasuna, naturzientzietan nire ustez propioa duelako, ez da bakarra ere, baina hori gaitasuna bai da apur bat gure arloetan lantzeko gaitasun bat. Eta ona ekarri ditut adibide batzuk. Claro, adibideak aukeratzea, egia da, aukeratu ditut nire ustez, adierazten dutelako, nik defendatzen dudana. Orduan, geroago ere bai, beste adibide batzuk, animatzen bazarete, beste adibide batzuk ipinten, primeran, hau da, kasi igual kontrakoa esateko, ezta? Baina, begira, kompetentziaka lan egiteak ekarri du besteren artean, azken produktu bat egin behar izatea, azken ekoizpen edo azken produktu bat egin behar izatea. Eta orduan, aldatu dugu ordena, hau da, zer irakatsi behar dut eta horretarako zer egingo dut, ez, zer egin behar dut proiektu bat, eta orduan, nola behartuta sartzen ditugu proiektu horiek, ze proiektu hori aurrera atzeko, gero esango dut, eta honekin landuko dut hau, eta bestea, eta bestea. Lankideak izan ditut horren aldekoak, eta orduan hemen ere bai entzun nahi izango nituzke honelakoak apur bat hausnarketa aberasteko. Hori batetik, nik uste dut egokiagoa dela, zer irakatsi nahi dut, eta
dagokion adinarekin, dagokion, segun ze taldea den, ze adina duten, hartuko ditut, jarduera batzuk edo besteak. Zer gertatzen da, zer ikusi dut nik gertatzen dela proiektuekin? Adibidez, atmosferaren gaia, naturzientzietan lehenengo DBH-en atmosferaren gaia lantzen da, baina interneten kuskuseatzen badugu, ikusten dugu, ez dut zabalduko, baina hemen daukat, 2023an lehenengo DBH-en egindako olako desplegable bat, maketa bat ere bai, maketa bat eta eroan da, hirugarren DBH-en, eta LH5-en, ez dakit, hauek interneten hartutakoak dira, baina oso antzekoak. Orduan, honek ja apur bat hemen dago. Olako kezka, olako, horrek zer pentsatua ematen dit. Ipini dizuet datak ere interesgarria delako ikustea 2014an, hau igual izango litzateke beste muturra, hemen daukagu atmosferaren geruzen irudi grafiko bat informazio, asko, informazioarekin, bai? Eta hirugarren irudi hau ipini dut zergatik, lehenengo DBH-en, bai, zergatik, maketa hau egiteko, hau egiteko ez da behar hainbeste denbora, baina ematen dugun denbora maketa batera pasatzen badugu, gure ikasgai guztietako saioek badauzkate denbora mugatu bat, gure kasuan DBH-en 3 saio astean, eta orduan honetan saio bat ematen badut, beste zerbait ez dute egingo. Azken urteetan zer ez dugu egin? Atmosferaren presioaren kontzeptu hori lantzea. Hor dago. Eztabaidatu aldugu, garrantzitsua den hori ala ez. Beste adibide bat, hau hirugarren DBH-koa, eta da erlebiaren modelatua, hain zuzen ere, modelatu karstikoa azaltzeko, orain, azken produktuan, askotan egiten ditugu maketak. Biak dira, hirugarren DBH-ko ikaslek egindat, baina hau ohikoa da, ikasle batzuk oso lan, ez dakit, nola esan, osoak edo maila handikoak egitea, eta beste batzuk, hori gutxienekoa da. Berriro ere, nire ustez, maketa bat, berriro ere, maketa bat egiteak ez du ekarpenik egiten modelatu karstikoaren deskribapenerako, ez da modelatu karstikoa nola sortu den azaltzeko orduan. Ikasleak denbora tarte horretan egia da lasaiago daudela, eta igual horrek batzuetan justifikatu dezake honelako jarduerak egitea, baina ez lortuko dugulako bestea baizik, eta guk ere, denik ere nonoiz, jarduera batzuk entretenitzekoak edo lasaitzeko jarduerak egiten ditut, baina inolaz ez dugu egingo hainbeste lan eta hainbeste ordu eskatzen duen jarduera bat. Asko sobetu uste dut eskerreko irudi honekin, honelakoak erabiltzen dira, orain ere, eta orain dela asko ere honelako marrazkiak, eta askoz interesgarriagoa ikusten dut, ingurune naturalaren behaketa. Sorte handia daukagu, dibertsitate handiago daukagulako erliebe motetan, nahiko gertu ditugu, eta askoz interesgarriagoa iruditzen zait, maketa bat egitea baino, bertara joan, eta bertan ikasleak bertatik bertara ikustea nolakoa den, eta Beste adibidetxo bat, hau da, prestatuta nituen ez ateratzeko denak batera, baina horrela ateratzen ari dira. Beste hau da, lehenengo batxilergoko anatomiakoa. Hemen erdian ikusten duzue, hau gure ikastetxean egindakoa da, hau ebiak, ikusten duzue, digestio aparatua aztertzeko ikaslek egindako maketak, figatzen bazarete hemen ikasle batek aprobetxatu du hiritartasun kompetentzia garatzeko, txiste txar bada, hori ere gertatu daiteke paperean egindako beste zerbait ariketa batean. Baina, kuriosoa da, oraindik gordetzen ditugula laborategian.
Berriro ere, hori, maketen apur bat moda hau, eta nik uste dut askoz interesgarriagoa dela hartzea honelako panpinak, daudenak organoak, desmontatzen dira, haientzat ere ariketa entretenigarria da, desmontatzea, berriro montatu eta bar, bale? Eta maketen inguruan, batzuetan, merezi du, adibidez, nire ustez merezi du lehenengo DBH-en, zelula bezalako ente olako mikroskopikoa eta hainbeste osagaiekin eta osagai horiek dauzkaten izen arraroekin, honelakoak egitea lehenengo DBH-en, plastilinarekin, eta hau da orain dela 15 urte egindako lanak, ikaslek egindako lanak. Eta azkena hau, aurrera egingo dute, baina bada, eta gero nahi baduzue ateratzen dugu, bada duela 5-6 urtera arte metodo zientifikoa DBH-en aipatzen genuen, baina ez genuen lantzen egia zen, Eta, orain lantzen da, baina nire ustez hemen amaieran jarri dudan bezala, metodo zientifikoa lantzen ari gara, ala laborategiko praktikak egiten ari gara, ikasleek jakin dezaten legamia, izaki zelula bakar bat dela, onjoen erreinukoa eta bar, nire ustez bigarrena da, egiten ari gara, laborategiko praktikak, eta beste guzti hori apur bat iruzurra da. Pentsaraztea ikasleei metodo zientifikoa aplikatzen ari direla. Ondorioetara pasatuko naiz. Ondorioak dira, ikasleek eduki gutxiago ikasten dituztela, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, larritasun puntu bat daukala. Ikasleek gaitasun batzuk gutxiago lantzen dituztela eta beste batzuk gehiago. Adibidez, lantzen dute gutxiago irakurtzea. Egiten badituzte, denbora ematen badugu, olako eskulan ez zentzu pejoratiboan, eskulanak ondo daude, baina, klaro, ezin dute egin beste gauza bat. Zer ez dugu egiten eta ez dugu eskatzen hainbeste? Irakurtzea. Ez dute irakurtzen, eta gerota gehiago kostatzen zaigu irakurtaraztea. Eta gero ondotik datoz irakurketa plan famatu horiek. Eta irakurketa planei buruz, askoz zentzudunagoa izango litzatek esatea, berreskuratu behar dugu ikasgai guztietan irakurtzea, ikasleei eskatzea irakurtzea. Eta beste gaitasun batzuk gehiago lantzen dituzte, adibidez, aurkezpenak egitea. Eta horrek alde positibo bat dauka, ez genuen lehen hainbeste lantzen, baina nik zalantza daukatia aurkezpen horiek egitean, olako ausardia ere bultzatzen ari garen, edo zertaz asko jakin gabere hitz egiteko, edo oso ondo egin dizue, orduan, ez dakiten, oraino nire kezka bat den apur bat tremendista, baina esango nuke bultzatzen ari garela, edo zertaz hitz egin alduzu, apur bat jakinda. Gero, aurreko bien ondorioz, ikasleak ez jakinagoak dira, eta horrek ondorioak ditu etorkizuneko ez bakarrik ikasketetan, baizik eta lehen esan dudan hiritar arduratsuak izatearekin ondorioak ditu, eta gero galdetzen dut ikasleak gehiago entretenitzen dira, hobeto pasatzen dute, eta gustorago daude gelan, gehiago motibatzen dira, nik zalantzak ditut honekin, aparte entretenitzea bera ez dela helburua. Da tresna bat, klasean manejatu behar duguna ere, ikasleak, ez dira egongo asper eginda irusaio horietan. Gero beste ondorioak ikasleengan begira, ikasleek produktu bat egiten eta aurkezten edo erakusten ikasten dute, ikasketa prozesuaren ezaugarriak diren pazientzia eta esfortzua ez dira lantzen, momentuan ez dutenak olako plazerra edo maileak, baina gero disfrutatu aldena, esfortzu horren emaitzaz disfrutatu aldena,
Ikasleak etengabe ebaluatzen ditugu, jarduera guztiak, edoia guztiak, klaseko behaketa, jarrera, eta horrek dakar ikasketa jarduerak zerbaiten truke egitera ohitzea, eta ikasleen autoestimoa igatzea. Oso gogorra da, etengabe ebaluatuta eta kalifikatuta egotea. Batez ere, ez baduzu, maila akademikoan, emaitzak hain ona, bai? Eta gero beste ondorio bat, atzo komentatu zena, ikasle gehiago gainditzen dutela. Irakaslei begira, irakasleek denbora luze ematen dugu, ezinezko programazioak egiten, kompetentziaka ebaluatzeko estelak betetzen, eta bar. Irakaslek ere denbora luze ematea, beraien lana erraztuko ez duten formakuntzak jasotzen. Agian oso esaldia, absolutua dira, euneko eunean ez dute esan nahi, euneko eunean ez dutela zertarako balio, baina inpresio orokorra da ez digutela gure lana errazten edo ez direla erabilgarriak. Eta gero irakasleok inkongruentziak eta zentzugabekeriak saiestearren trampak egitea. Batetik burokraziari begira, idatzi eta idatzi, gero hori ez badugu egiten ere, eta gero baita ere ebaluazio edo kalifikazio sistemak hain korapilatsua da, ezin ditugulako kompetentzien, kalifikazioen emaitzak justifikatu, ez ikaslei azaldu, ez dakit edo ni agian ez naiz oso trebea horretan. Bale. Irakasleok, beste ondorio bat irakasleongan lanarekiko motivazioa galtzea, segure lana auzitan jartzen da. Hau da, orain lehengoak zuen balio eta orain berritzailea izan behar duzu etengabe. Gero, hau ere bai igual ikastetxearen arabera, zuzendaritzaren arabera, baina baita ere irakaslei lan egiteko metodologiak inposatzea, eta hori, irakasle lan auzitan jartzea, eta beste ondorio bada irakasleak gelara ziurgabetasun handiagoarekin eta zalantzatiago joatea, batez ere kalifikazioari dagokionez. Bale, eta hori berriro ateratzen da dena batera, horrela doa. Bale, orduan, zelan irakatsi, amaitzeko, bai? Nire ustez, hemen jarri dut, hemen eskumako lauki hauetan, ipini dut nik ikaslei ikasturte hasieran honela ez, baina beste badaukat hortik aurkezpena, nola aurkezten diedan ikaslei, dala, zer ikasiko dugu ikasgai honetan, nola ikasiko dugu, hau da, ze dinamika jarraituko dugun apur bat orokorrean, eta gero nola kalifikatuko dugu. Nire ustez, honek izan behar du ordena. Eta zergatik, bat datorrelako lehen esan dudanarekin, edukiak ardatz badira, lehenengo galdera da, zer ikasiko dugu. Bigarren galdera da, nola, irakasle bezala, nola lortuko dut adin honetako eta talde oneri, nola lortuko dut, eduki horiek helaraztea. Eta horretarako daude didaktikak, hau da jarduerak. Jardura edo didaktika horiek ez dira egun batetik bestera ikasten, denbora behar da, lankideekin hitz egin, asko faltan hartzen dut, gero eta gutxiago hitz egiten dugun gure artean, behintzat nire ikastetxean, ia zer egin duzu, zer haunek funtzionatu du, honek ez, eta baita ere, liburuak edo interneten begiratuta, eta gainera hori ikasgai bakoitzak didaktika propioak dituela. Eta gero, kalifikaziarako tresnak nik uste dut gehiegi korapilatzen ari garela kalifikazio sistema, eta nik nire ikuspuntua da tresna gutxi eta sinpleak erabili behar ditugu, ez kontzeptu sinpleak ebaluatzeagatik, baizik, eta tresna bera izan behar da erraza manejatzen eta erraza gero kalifikatzen. Eta hortxe, ez dut esan, baina dabokat ez da, denboratxo bat, bai? Ez didaktiketan eta edukiak ardatz, nik emetik esan nahi dut, nire ustez testu, gure arloan, agian ez dute hori orokortuko, ia zuek esango didazue beste gai batzuetan. Gure arloan,
testu liburua oso erabilgarria da. Beste kontu bada, aukeraketa egin behar dela, hau da testu liburuen kalitatea ez da berdina, eta hor aukeratu behar dugu testu liburu egokiena. Baina testu liburuak asko errazten du. Ze gurean informazio kopurua hain handia da, ze testu liburuak horretara dedikatzen direnak hori egin dute. Aukeratu zeintzuk diren kontzeptu oinarrizkoenak eta nola erredaktatu, nola grafikoki nola dierazi adin horretako ikasleentzat. Eta kalifikazio tresnei buruz, nik uste dut azterketak egokiak direla. Eta inteligentzia artifiziala sartzen denetik, azterketa gehiago eta lan gutxiago. Osea, lanak dinote olako lan horietan. Lanak ez ditugu egin behar, nik uste dut egin behar ditugula ere bai. Gainera, taldeka lan egiten, dauzkagun arazo atzo agertu ziren arazotxu batzuekin, baina taldeka lan egin behar dute, bakarka lan egin behar dute, eta azterketak nire ustez tresna egokiak dira kalifikaziorako. Eta eskerrik asko entzuteagatik. Eta animatzen zaituztet gero zuen ez dakit arloetako edo zuen esperientzietako zerak feedbacka jasotzen. Eskerrik asko. Ederto, zurea da hitza. Bueno, kaixo, egunon. Nik izenburu bat jarri diot idatzitakoari, pentsatutakoari, ekintzailetza eta erabakitzailetza, hau gehitu diote ekintzailetzaren gaiari, ekintzailetza eta erabakitzailetza haurtzaroaren eta nerabezaroaren kontra egiten du. Baina atzera pausu bat emango dut lehenengo eta galdera batetik abiatuko naiz. Hauxe da, zenbateraino baldintzatzen du, erabiltzen dugun hiztegiak, gure eguneroko praktika eta gure bizitza animikoa, ez? Hitzek, errealitatea eraikitzen dutelako, mundu ikuskera bat aurre suposatzen dutelako, ez? Kosmobizio bat, horren inguruan aritu ginen atzo, gaur, hainbat islari. Hitzek pisu ideologikoa daukate eta eremu semantiko batean edo bestean kokatzen gaituzte, ez? Argi dago, ez dela berdina ikasle edo bezero deitzea aurrean daukagun pertsona edo irakaslea edo koutza izendatzea. Bestelako harremanak planteatzen dira modu batera edo bestera deitu da, ez? Nire hipotesia da, bi eremu semantikok kolonizatu dutela egungo hiztegia, bada kudeaketarena, ekonomiarena, eta bestea psikologiarena. Eta biak lotzen baditugu, eureka, ez? Daukagu kudeaketa emozionalaren fusioa. Eta horra hor, egungo neohizkuntza, atzo Gorkak ere aipatu zuen moduan, ez? Modu orwellianoan. Beraz, egun, edozein arazo politiko, arazo pedagogiko, sozial edo pertsonalari, errentagarritasunaren eta kudeaketa emozionalaren hiztegiaren bidez aurre egin behar diogula ematen du. Ororen psikologizazioaren adibide xume bat, ez? Edonon sindromeak izendatzen dira, gaur egun. Eta sindrome bat pairatzea ematen du dela emozionalki kudeaketa txar bat egin dugularen seinalea, ez? Adibidez, oraintze bertan oporren sindromea pairatu dezakegu. Eta zertan datza? Beldur garela, egindako planekin ezote dugun asmatuko, behar beste ezote dugun disfrutatuko, horrek antsietatea eragiten du, eta ere gehiago lanera arinegi bueltatu behar izatearen beldurra aurreratzen du, ez? Horri ere deituko diote oporrosteko sindromea. Beraz, beste sindrome bat dago zerumugan. Oporretan zein oporren amaieran, ez? Eta pentsago hemen uztailan ikastaro batean Eibarren, ez dakit agian, ikastaroaren sindromeak ezote gaituen harrapatu. Badira dena den oporri gabeko gabe lan prekarioetan ari direnak edo langabezian dauden pertsonak, eta kasu hauetan zin izango da haien sindromea. Pobreziaren edo esplotazioaren sindromeak izendatuko ditugu, eta horiek baretzeko botikak saldu gero. Kontu da, sarreratzo honekin amaituz eta sufrimenduari seriotasunak kendu gabe,
oso garrantzitsua dela gertatzen zaigunari buruz hitz egiteko hiztegi aproposa, sakona eta duina bilatzea, ez? Sindromen hiztegia edozertan aplikatzeak bere ondorioak dauzka, adibide gisa, eta egoerak batzuetan hiztegi politikoa, etikoa, existentziala edo soziala behar du, eskatzen du. Baina irakaskuntzan esan bezala, zoritxarrez, ez gaude neo-hizkuntzatik salbu, eta ekonomiaren eta psikologiaren hiztegiaren arteko fusio hori pairatzen dugu Orwellek 1984 eleberrian aipatutako neo-hizkuntzaren adibidea dugu hiztegi kompetentziala, zalantzake aipatutakoa. Beraz, oro guztia izan behar du praktikoa, ekintzetara, azken produktu hori, esaten zenuena, ekintzetara edo ekintzailetzara bideratu da behar du egon, eta beraz, kompetenteak izan behar gara, eta inkompetentziaren sindromea daramagu gure buruaren gainean, mamu hori. Horregatik, testuinguru honetan, kokatzen ditut mantra baten moduan saltzen dizkiguten bi hitz, horiek aztergai, ekintzailetza eta erabakitzailetza. Eta berrikuntzarekin batera, hiruki magiko bat osatzen dutela esango nuke, Har dezagun lehenengo hitza, ekintzailetza, pixkat arkeologia eginez, atzoko estiloa. Nundi dator, zein da hitzaren historia edo hitzaren ibilbidea. Berpizkundean adibidez, modan bestelako hitz bat zegoen, asmatzailea. Ez zen ekintzailea edo berritzailea hitza erabiltzen. Eta asmatzailearen estereotipoa nahiko bohemioa zen, bakartia, ameslaria, despistatua, asmatzailearen motivazioak anitzak ziren, jakin mina, ospea, arazo bat konpontzeko grina, hainbat motivazio. Baina apurka-apurka, eta batez ere 20. mendean, gerra hotzean, ekintzaile berritzaile binomioak aurre hartu zion asmatzaile terminoari, hor dago mugimendu bat. Estatu Batuak, Sobietar Batasuneko blokea, baino sortzaileagoak eta ekintzaileagoak omen ziren, edo behintzat propaganda politiko-industrial gisa erabiltzen hasi zen terminoa, Horren analizia egiten du Remedio Estafrak el entusiasmo deituriko liburuan. Beraz, ñabardura interesgarri bada, asmatzaile kontzeptutik ekintzaile kontzeptura doanak, eta Nathan Rosenberg, historialariak dioen moduan, ekintzaile hitzak zuzenean etekin ekonomikoa azimarratzen du. Eta zein da asmakuntzatik berrikuntzara dagoen aldea, berrikuntza bat, errentagarritasun komertzialari begira dagoen asmakuntza bat dela, hori dio. Horregatik, ekintzailetza ez da ekintzailea ez da ikerlaria, ez da asmatzailea edo zientzialaria, baizik eta negozio eskoletan edo marketing estrategietan trebatutako pertsona, Azken batez, nortzuk aipatzen dira gaur egungo berritzaile eta ekintzaile eredugarri gisa. Adibidez, Elon Musk eta Mark Zuckerberg, enpresa teknologiko digitalen buruzagiak, Elon Musken zita bat hartuz, ekintzaile, ausart eta berritzaileek arriskuak hartzen dituzte. Biografia liluragarri eta iaia mitologiko bat sortu da haien inguruan, zerotik haien burua autoeraikitako pertsonak dira, arrakastaren eredu, haiek omen dira ekintzaile borobilak, autoeraikitako pertsonak dira, eta, haiek omen, esan bezala, egia esan, enpresario hitza, dena hau ere agertu da, ez zaie gustatzen, badirudi zaharkituta geratu dela, eta terminu horizontalago bat nahiago dute, demokratikoago bat, berdinzaleago bat, ze klase borrokaren mailaketa ahaztu behar dugu, kontu zaharrak dira, eta soilik individu ekintzaileak, edo eta ekintzaile eta alperren arteko bereizketa gustoko dute, edo liderrak edo humanoak, Begoña Pedrazaren elkarrizketaren arabera. Baina kontua da, individuak baino ez omen daudela autoesplotazioaren garai honetan. Beraz, Mark Zuckerbergen hitzak hartuz, dio, nik ere ekin eta ekin nire burua sortu dut beste edozeinen moduan. Hori bai, beste batzu baino arrakastatsuagoa izan naiz. Finean esan bezala, egungo enpresariek, batez ere mundu digitalean ari badira, gustura definitzen dute haien burua ekintzaile gisa. Eta hala ere, parentesi bat, ze ekintzailetzaren aldeko diskurtsoak teknologia digitalarekin lotzen da sarritan,
Eta, bueno, uste dut teknologiaren kontzeptu oso murritzaile bat erabiltzen dutela, ez? Teknologiaren kontzeptu zabalago bat behar dugu. Arratsaldeko mailan horren inguruan arituko gara, eztabaidatuko dugu. Teknologiaren kontra egoteak ez dauka zentzuri, ados, ez dago giza bizitzarik teknologiari gabe, baina berrikuntzaren eta ekintzailetzaren ideologiek soilik izaera apurtzailea daukan teknologia goraipatzen du, ez? Gainerakoak ahaztuz. Haustura, disrupzioa, apurketa gisa saltzen diren teknologiak txalotzen dira, edo txalotzea da egungo gakoa. Gailu berriak aurrekoarekin amaitzen du, eta ekonomia berri bat sortzen du. Agur kasetak, batoz CD-ak, ondoren MP3-ak, horrelako adibideak ematen ditu Eduard Aibarrek El culto de la innovación deituriko liburuan, ez? Zenbat eta apurtzaileagoak izan, orduan eta ekintzaileagoa dira, ez? Hori da X.0-ren marketinga, lau, 6.0-ragoaz, NGI bat etengabean aurreko guztia lehertuz. Dena den, badira hain sofistikatuak ez diren objektu teknikoak ere, mailak, aulkiak, boligrafoak, sardeskak, platerak, zehazkak, lanparak, zapatak. Hoi guztiak ere teknologia dira, esaten du, ez? Eta gehienak ez dira iraultzaileak, eta ez dira goi teknologiako objektuak, ez dute aldaketa nabarmenik izan azken hamarkadetan, edo azken mendeetan, ez ditugu sortzaileak ezagutzen, ia ez dugu haien bilakaeraren edo edapenaren arrastorik, baina oso ondo betetzen dute bere funtzioa. Egia esan, egunero erabiltzen ditugun teknologia gehienak horrelakoak dira, ez? Teknologia sendoak, egonkorrak, konponketa gutxi behar dituzte eta ez dute erraz utz egiten. Aibarren arabera, teknologia funtsezkoak eta mundutarrak dira. Ez daukate glamurrik, baina gure eguneroko bizitzari eusten diote, esan bezala, zentzurik oinarrizkoenean. Beraz, bueno, ekintzailetza eta teknologia digitalaren arteko diskurtsoaren diskurtsoen harremana nabaria da, baina ez bakarrik ekoizle gisa, baizik eta baita erosle gisa ere, ez? Ze gailuen erosle ekintzaileak behar ditu merkatuak, ez? Berritasun guztia kontsumitzeko. Erosle aktiboak izan behar gara. Galdera, hiperaktibitatearen diagnostikoak hiperekintzailetza kontsumista orokorrarekin zerikusia dauka. Kuriosoa da, hiperaktibitatearen tratamendua anfetaminarekin egiten dela, ez? Hor ratilin edo konzerta deituriko botikak. Egia esan, egungo haur eta nerabeak oso medikatuta daude, eta ez dakit beste tratamendu posiblerik ote dagoen, ez? Agian, atzoterek ere ipatu zuen gelako ratioak, eta agian horrekin ere harremana daukate, eta datu deigarri bat da, estatu batuetako hainbat estatuetan, hezkuntzara bideratutako inbertsioa jetzi eta lehen hezkuntzako gelen ratioa 42 ikasle kopurua igo zenean, horrek ekarri zuen eskoletan hiperaktibitate diagnostikoen kopurua bikoiztea. Orduan, norena da kasu honetan egon ezina, ez? Ikasleena, irakasleena, gurasoena, gelako egoera jasangaitzagoa denean diagnostikoen eta botiken alkandora ertzigarria bilatzen dugu, eta ze punturaino gehiegizko mugimendu hiperaktiboek gela ekintzaileegiek gure garaiaren subjektibotasuna izendatzen dute, ez? Horrelakoa planteatzen ditu Jose Ramón Ubieto psikoanalistak TDAH hablar con el cuerpo liburu gomendagarrian. Kontua kontu, bizitzaren edozin esparrutara zabaldu da ekintzailetzaren aldeko oihua. Ekintzaile arrakastatsuak izan behar gara oporretan, sexuan, sukaldean, bizitza errendimendurako enpresa gisa metaforizatu dugu. Eta parentesi artean, Oiane Zuberoaren aforismo bat ekarriko du gogora apurkinak deituriko liburuan, liburu ederrean. Denbora galtzen dela esaten dugunean, ez dago oso argi zer nor den galtzaile ateratzen dena. Dena den, azken hausnarketa batzuk hasieran aipatu den izenburua lurreratzeko. Ekintzailetzak eta erabakitzailetzak haurtzaroaren eta nerabezaroaren kontra egiten du. Hasteko, ekintzaile hitzak ez dauka zentzurik, ez badiogu eduki etiko, sozial edo politiko bat ematen, ez? Zeintzu dira egindako ekintzaren helburuak, balioak, kalteak, ondorioak. Hitzak ez dauka zentzurik, ez badugu egindakoaren inguruan hausnartzeko edo egindako hori subjektibatzeko denborarik hartzen. Sokratesek esandakoa gogora ekarriz, pentsatu ez den bizitzak ez du bizitza merezi, ez? Zer ote da ekintza itsu bat? Just do it, ez?
Horixe dugu merkatuaren propagandaren leloa, egizu, besterik gabe. Horregatik, lelo ekintzaile itzu hori apur bat zalantzan jarri eta garatu nahiko nuke, ez? Batetik, egizu edo egin gabe utzi, eta bestetik, egitekotan egizu ez besterik gabe, baizik eta bestea kontudan hartuz, ez? Ez dakit propagandarako luzegia ez oteen geratzen. Edozein modutan, lelo ekintzaile horren azpian, mundu merkatua baino ez da ezkutatzen, zoriontasun pertsonal eta maiuskoaren promesaren salmentan. Eta gainera kontuz, ez? Beste arrisku bat. Ekintzailetza orokorraren aldeko ideologiak egiten dugun hori garela suposatzera garamatza, ez? Ekintza eta identitatea batzen ditu. Baina gezur bat esan duen ikasleari gezurtearen kondena erortzen bazaio. Mozkortu denari alkoholikoarena, klasera etorri zenari piroleroarena. Azken batez, pertsonak haien ekintzetara murrizten baditugu, agian ez diegu ematen egindakoaren inguruan hitz egiteko eta hausnartzeko aukerarik, ez? Denborarik. Dano bilakatzen gara hitzi gabeko ekintzaile adiktiboak. Horregatik kontrakoa planteatu nahi dut, ez? Ez gara zuzenean behintzat egiten duguna. Egindakoak ez gaitu zertan identitate batera kondenatu behar. Hitzak eta ekintzak lotu behar dira, ez? Eta ezin da aurreikusi zenbat, baina denbora hartu behar da egindakoaz ondorioak irakaspenak ateratzeko. Horregatik, ezin da ekintzailetza elkarrizketa iletzatik banandu, ez? Azken hitzago asmatu badut ere, hitzak eta ekintzak lotu behar dira eta egindakoaz edo egingabekoaz elkarrekin pentsatu, ez? Euskeraz hitz egitea, aditzak berak, hitzak eta ekintzak lotzen ditu, ez? Egun berriz, bestelakoa da ekintzailetzarekin batera saltzen diguten lotura. Ekintzailetza eta erabakitzailetza dira bateratu diren kontzeptuak, ez? Hori izan zen behintzat ikastolen elkarteak aukeratutako binomioa pasadan urteko azaroko jardunaldi pedagogikoetan, ez? Horiek ziren pertsona eredugarri izateko landu beharreko itemak eta erabilitako hiztegia dogakoak badira inpaktuak, erronkak, neurgailuak, adibide bat, pertsona erabakitzaile ekintzailea erresolutiboa da, ez? Eta hori neurtzeko inpaktuetan badago adibidez jokabidezko inpaktua edo itena, esaten duela ikasleak egoera arazo eta erronkei aurre egiten die eta konponbide eraginkorrena hautatu eta gauzatu egiten du, ez? Ez dakit oso humanua den. Beste bat iten mentala eta ikaslea badaki bizitzan zehar etengabe erabakiak hartu beharko dituela eta horretarako ingurunea ezagutzen du, agertzen diren egoera kritikotasunez aztertzen ditu eta arazoen aurrean konponbideak topatzen ditu. Kritikotasunak ere badu hemen bere lekutxo eta bihar izango dugunez horri buruz inguru bat, beste buelta bat ematen diogun. Hala ere, esango nuke erresolutiboa izatea, erabakiak hartzea eta oro har ekintzailetza, erabakitzailetza binomioak, hezkuntzara ekarrita, esan bezala, haurtzaroaren eta lehenabizaren kontra egiten duela. Eta horrela usten diot, hasierako baieztapenari zergatik. Sigmund Freuden zita bat hartuz, eskolak ez du inoiz ahaztu behar oraindik heldugabeak diren pertsonekin ari dela. Eta ezin diela bizitzako fase jakin batzuetan gelditzeko eskubidea ukatu. Bizitza errealara ekarri behar ditugula ikasleak eta lehen Masak esandakoa ere burua zetorkian honekin, ez? Une batez gelditu eta gelditu egin gabe, erabaki gabe, ez? Nerabeek adibidez, identitatearen, sexualitatearen eta taldearen barruan daukaten lekuaren inguruko galderak bizi-bizi dauzkate. Eta ezin ditugu erabakiak arin hartzera bultzatu, derrigortu. Nerabeak jada ez dira umeak, ados, baina ez dakite oraindik ze heldu mota izan nahi duten, ez? Orduan, erabakitzailetzaren eta ekintzailetzaren leloak ez die zertan laguntzen. Ulertzeko tartea zabalik usteko momentua bizi dute, ez? Erantzunak emateko edo jasotzeko urgentziari gabe, ez? Ikasteko momentua. Eta haurtzaroa beste horren beste. Hor beste zita bat, ez? Oraingoan tonutzirena. Helduon mugimenduak, gero eta gehiago leku aldaketak dira, puntu batetik besterako igaro bideak. Ardura hauek buruan, ahalik eta denbora gutxien, saiatzen gara, gure helmugara iristen. Aurrek, modu oso bestelakoan jokatzen dute, ez? Haientzat, leku batetik bestera joatea, momentuen segida bada. Momentu oro, da geldialdi, mirari, edo kontaktu bat izateko duin.
Orduan, denborak luzatu egiten dira, aurren poltsikoak harriz, osto eta paperaz betetzen dira, eta burua, irudi, galdera eta aurkikuntza berriez. Honek askotan sortzen ditu nagusiekiko gaizki ulertuak, eta ezaitez astiro galditu, bezalako tontakeriak esaten dituzte, galdutako denborari esker bihurtzen dela norbanakoa handi konturatu gabe. Tonutziren zita, ez? Errendimenduaren logikak, ordea, haurtzaroa ere kolonizatu du, nerabezaroa bezala, eta horregatik aurrei ekintzaileak eta erabakitzaileak izaten eskatzea da ikasteko, galdetzeko, jakimina piztuta mantentzeko, ideiak aztertzeko, hanka sartzeko eta norabide zuenik gabe ikertzen jarraitzeko denbora murriztea, ez? Haurtzaroaren amaiera deituriko eleberri distopikoa idatzi zuen Arthur Clarkek 1553an eta jolasteari utzi dion gizarte baten deskribapena egiten du bertan, ez? Baina egun erabakiak hartu behar dira harin eta berehalako emaitzen presioak harrapatu gaitu. Ez otea helduona urgentzia hori, ez ote gara harin helduon lehiakortasun eredu bat bera promozionatzen, zer dira bestela Masterchef edo Eurovision Junior moduko programak, ez? Egungo aurrei, haurtzaroaren denbora, zentzu horretan, lapurtzen zaie, eta gero paradoja bada, esaten dute, helduok ez dugula helduak izan nahi, ez da beti gazte mantendu. Orduan, bueno, paradoja, carpe diem, denbora aprobetxatu behar dute batetik, orain eta hemen zoriontzuak izan, baina aldi berean, etorkizunerako gero eta prestatuagoak egon behar dira, ez? Egon ezin hori salatzen zuen aurrekoan June Makarenok nire lehenengo batxierreko ikasleak. Eta, bueno, hasierako hipotesira bueltatuz, errendimenduaren gizarteak haurtzarotan erabakitzaileen kontra egiten du, eta erabakitzailetza eta ekintzailetza gizarte horretan hartu du indarra, ez? Amaitzeko hausnarketatxo bat. Zer egin orduan ekintzaile hitzarekin, ez? Batetik, erabiltzeari uko egin diezaiokegu, hitza arbuiatu, ahoskatzeari utzi, eta, bueno, hitz hori ez dago eskolako eremu semantikoaren barruan eta listo, ez? Izan ere, emprendedor hitza, latinezko prendere, edo prender, hau da, hartu esan nahi du, hartu eman gabe, ez dakita harrapakarien hiztegia duen oinarri, eta esan bezala, ez erabiltzea aukera bada. Baina bestetik, egungo diskurtsoetan hain sartuta dagoenez, hainbeste aldiz entzungo dugunez, terminoa bera zalantzan jartzea edota hitzari zentzu berriak bilatzea izan daiteke beste aukera bat. Nire auzoko bizilagunen elkartean, adibidez, pertsona asko daude kriston lan egiten dutenak, ez? Auzoko komunitatearen alde, eta musudruk egiten dute, eta zergatik ez deitu haiek benetako ekintzaile, ez? Ikuspegi, ez merkantilista batetik egiten dituztelako bere ekintzak, agian arrakasta ekonomiko individualetik harago ekintzaile izateko askotariko moduak egon daitezke, ikastaro bera ekintzaile gisa nahiko genuke guretzako hitz hori, dituzte. Baina, egia esan hitzarekin jolasten nago, apur bat nahazten, beste adiera batzuk bilatzen, eta Joseba Sarrinaindiak, adibidez, ekintza poesiarekin lotzen du, ez? Hala dio hitzen ondoeza liburu berezian. Poesia hitza, dator, grezierazko poiesis, eta ekintza esan nahi du, ez? Eta beraz, poesia egin, esaten du, poesia egin diogunean, egin esaten ari gara. Benetako ekintzailetza orduan poesia egitea balitz, bizitzaren poetika bilatzea, bizitzarekiko gustoa, aldetik hemen usten dut, eta solasaldirako hitzen ekintzen tartea, orain, eskerrik asko.